Forma hori zerez kasuaren markekin eratzen da, eta bera bezala zerbait lortzeko bidea edo bitartekoa adierazteko erabili ohi da. Nola lortu zuen DVD-a? Erosiz. Zer ez baliatu da Kristina DVD-a lortzeko? Tratu batez, ezta? Nik zuri dirua, zuk niri DVD-a. Nola heldu zara araño? Galdetuz. Zer ez baliatu da Susana araño heltzeko? Gauzarik logikoenaz. Hizkuntzaz? Nola konpondu duzu arazoa? Hitz eginez. Zer uste zenuen ba? Xavier ere hizkuntzaz baliatu da arazoa konpontzeko. Ongi egina, Xavier. Modua adierazteko ere erabili ohi dira horrelako formak. Poltsiko egurtziz konturatu zen dirurik ez zeukala. Nola konturatu zen dirurik ez zeukala? Kantatu zeman genuen afalondoa. Nola eman zuten afalondoa? Eguzkiaren beroaz gozatuz, ibili ginen egun osoa. Nola ibili ziren egun osoa? Azerren bidila. Zenbaitetan, moduaz gain aurreko tasuna ere adierazten du. Orduan, ukabila itxiz alde egiteko esan dio lapurrari. Alegia, ukabila itxi ondoren esan dio alde egiteko. Bai. Eta lapurrak zer egin du? Lapurrak, labana poltsikoan gordez, alde egin du burumakur. Hau da, labana poltsikoan gorde ondoren alde egin du. Bai. Eta zuk zer egin duzu zu? Ba, ni berandu zela ikusiz, erosketak arratsalderako uste erabaki dut. Alegia, berandu zela ikusi ondoren erosketak ez egitea pentsatu duzu. Hori da hori jarduna koldo, ez alduzu ikusten oraindik urdurin algoela. Ulertzen dut. Zera esan nahi duzu, urdu duzu? Oa, bizarrak ferratzera. Kausa ondorio erako erlazioak adierazteko erabiltzen da partizipioak eta instrumentalak osatutako egitura.